Nafarroako iparraldeko bailara menditsuak, Oian Ezeak, Errekak, erdialdeko eliza romanikoak, Doneiako ebidea, hegoaldeko baratzak edo eta basamortua, Nafarroako paisai kulturalak anitzak eta aberatsak dira. Saio hontan, oinezko ibilbide ezberdinak eginen ditugu Nafarroako paisaia eta kultura ezagutzeko. Gaur, Nafarroko herriberan gaude. Hemen daukagu Marsillako gaztelua, Marsillako gazteluaren aintzinean gaude, eta ibilbidea, gaur egin dugun ibilbidea, 12 kilometro ditu, ibilbide erraza da. Marsilla ezagutuko dugu, baita Kaparroso, Kaparrosoko zubia, Kaparrosoko Kristoren elizaharra, eta Itiaseko laguna nakituko dugu. Marsillako gaztelua, hemen nire gibelean dagoen gaztelu hau, 1920an eraiki zuten, bere bultzatzailea Peraltako Mosen de Pierres izan zen, Carlos Hirugarrenaren garaian. Carlos Hirugarrenak gaztelua eraikitzeko baimena eta laguntza eman zuen, eta, kontutan izan behar dugu, gero hemen egon zirenak agramontesak ziren, hau da, urte batzu geroago, Nafarroko Gerra Zibilan, Juan Bigarrena eta Bianako Carlos Printzaren arteko gerran, Juan Bigarrenaren alde jarri ziren. Naiz eta gazteluan zirenak agramontesak izan, haude, gero Aragoiko koroaren alde jarri, eta berez gainera Fernando Katolikoak baita ere lagundu zuen, hala ere, gero 1506an, Cisneros kardenalak manatu zuenean Nafarroko gazteluak suntsitzea, hau ere suntsitzea manatu zuen. Geroztik badago kondari bat arraspoita dena, nola etorri ziren gaztelaniarrak, etorri ziren gaztelua suntsitzera, baina orduan hemen zegoen jauntxoa, berez emakume bat zen, Ana de Velasco, eta Ana de Velascok nolabait ere beren ausardia eta beren batez ere beren trikimanola batzuen bitartez, lortu zuen gaztelu hauek suntsitzea. Honat etorri ziren gaztelaniarrak, etorri ziren tropak, gaztelua suntsitzera, eta Ana de Velascok gonbidatu zituen afaltzera, eta afaldu ondoren, nolabait ere gaztelaniarrak errantzuten, mila esker, eta jakinta zenolako afaria eta zenolako gonbidapena eginta ondoren, aukera emanen dizugu, biharamunean zure gauz guztiak atratzeko, eta orduan gero guk gaztelua suntsituko dugu. Baina Ana de Velascok erran zuen, ez barkatu, baina ni naiz zuei bizia barkatuko dituen pertsonaz, eta azken finean, oraintxe bertan nire gazteluan zaudete, eta inguratutak zaudete. Orduan, nolabait ere, ez dakigu kondaria den, ala berezko historia bat den, baina bai dakigu Ana de Velascok lortu zuen, nolabait ere, gaztelu hau suntsitua ez izatea. 15. mendeko gaztelua denez, nahiko gaztelu modernoa da. Hau da, kasu gehienetan, gazteluak izaten ziren dorre bakarra, erdiaroko dorre bat, eta, urteak pasata, gazteluari, dorreari egiten zitzaion olako arresi bat, egiten zitzaion baita ere foso bat, baina kasu hontan golpe batean eraiki zen gaztelua, eta gaztelua dauka olako planta poligonala, ia kuadratua,
baitugu baita alboetan olako dorre batzuk, eta baita ere, justo hemen aintzinekaldean, daukagu dorre nagusia. Gaztelunen barruan, badago patio bat, eta naiz eta Ana de Belaskok lortu zuen gaztelu hau suntsitzea ez izatea, hala ere, urteekin eta gaztelua nahiko gaizki zegoen, eta orain dela urte batzuk zahar berritu zuten. Gazteluak, ikusten dugu, nola baitu bi zati, behitiko zatia harrizkoa, goitikoa berriz ladriozkoa, eta baitu foso erraldoi batzuk. Foso hauek baita famatuak dira, gaur egun hemen ospatzen da olako lehiaketa nahiko berezia. Ea nor botatzen duen aitzur bat, ea nor botatzen duen urrunago. Lehiaketa hau La Rabiosa deitzen da. Eta ja, hemengo fosoa gurutzatzeko daukagu hemen gazteloren sarrera nagusia, eta aintzinean daukagu zubi bat. Zubi hau, hemen ikusten dugunez, atearen goitikaldean baitugu horko zulo batzuk, eta zuloiekin kate batzukin lotutak bazeuen baita goiti eta beiti egiten zuen zubia. Kontutan izan behar dugu, puska hau, hemengo ate nagusia, hemengo sarrera nagusia, hau ja Fernando el Katoliko garaian eraiki zen, berak eman zuen baimena, eta baita ere hor bazeuen baita armarri bat gaur egun desagertu dena. Bitxikeri bezala, El Cid pertsonaiaren ezpata, Latizona, hainbat mendeetan hemen egon zen, eta ja azkenian 19. mendean, ezpata hau ja Madridera eraman zuten. Marsilla eta Caparroso herrien artean, olako tximini erraldoi bat aurkitzen dugu. Oraintxe bertan, Barrio la Azucarera izena duen herriskan gaude, eta berez, hemengo lantegia azukrea egiten zuten. Aragoiko ibarra gaude, eta hemengo ibarra, hemengo lurrak, lur emankorrak dira, arras emankorrak, mota guztiko barazkiak landatzen dira, eta garai batean baita erremolatxa landatzen zen. 19. mendeetan, erremolatxa hau azukrea sortzeko erabiltzen zuten. Berez, gainera, baita
auzo hau, auzo industrial bat da. Ez da bakarri lantegia, baizik eta da hemen bertan aurkitzen ditugun langileen etxeak, eta baita noski dauka bere eliza edo ermitatxo txiki bat. Oraintxe Kaparroson gaude, hemen daukagu Aragoi ibaia, eta ibaia zerkatzen zuen zubi zaharra nire gibelean dago. Zubi hau, Erdi Aroko zubi bat zen, baina uholde ezberdinak bota zuten zubia, eta gaur egun bakarrik ikusten ditugu bizpiru arku. Bere egunean, Erdi Aroko zubiak 11 arku zituen, eta zubi honek gainera baita zen herri honen simboloa. Berez, Kaparrosoko armarrian ikusten dugu bai zubia eta baita zubi gainean kapelatxo bat. Zubi hau eraiki zenean, zubi hau ez zen doain, ordaindu behar zen zubi hau gurutzatzeko. Eta horregatik kapelan zegoen saindua San Joderse deitzen zuten.
Naiz eta gaur egun Kaparroso Aragoi ibarran egon, hau da, ibai ertzean egon, garai batean Kaparrosoko herria horko mendik askoan sortu zen. Hor dago Kristoren eliza, eta gainera hemen ere ikusten dugu beste paisai mota bat. Kontutan izan eta ze lur mota den, hau da, olako buztina, urak egin duena da, buztin hori agerian utzi eta horregatik daukagu olako paisaia berezia. Erriberako lurrak oso lurra beratsak dira, arras emankorrak. Ebro ibaiak eta Aragoiko ibaiak ekartzen dituzten sedimentuak eta hau dena hemen egiten duen iduzkiarekin batera, sortatzen dute olako landa eremu erraldoiak, non eta aurkitzen ditugu bai zekaleak, baita mahastiak, zaintsuriak, mota guztiko barazkiak. Bertako produktua gainera ikaragarrizko fama ona daukate. Hemen daukagu Pitillaseko aintzira edo laguna, eta naiz eta garai batean saiatu ziren behin eta berriro hemengo aintzira hau lehortzen, idortzen, hau da, egin zituzten kanal batzuk eta ubi batzuk jarri zituzten hau idortzeko eta hau berez nekazariak hemen landa eremu bat sortzen, gaur oraindik ere aurkitzen dugu hemen ur eremu erraldoi bat, eta ur eremu hau ekologia aldetik garrantzia handia dauka. Alde batetik, Nafarro erdian gaude, eta naiz eta ingurua nahiko lehorra izan, bertako ibaiak eta ibai ertzeak kenduta, hemen aurkitzen ditugu alde batetik hegazti pila bat, alde batetik, Ipar Europatik Afrikara joaten diren hegaztiak eta gero berriz Afrikatik Ipar Europara joaten direnak, ahate mota ezberdinak, baita bertako hegaztiak ere. Aurkitzen ditugu baita igelak, landare bereziak, eta hau dena sortzen dute olako babesgune, natur babesgune arras berezia. Gaurko saioan, Marsillan hasi gara, Marsillako gaztelua ezagutu dugu, gero berriz Kaparroson egon gara, Kaparrosoko zubi zaharra, Kristoren elizaharra baita ere, eta hemen bukatzen dugu gaurko saioa, Pitillaseko aintziran. Hemen gaude oraintxe, hegaztiak eta ikusteko behatokian.
Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du.